Txineuk bauzak? Ze, kalitatezko kakabila bila da. Ze? Txina bat, atxiza. Hemen dira xosak, ondena. Hemen xosak gabe ez zion kakaik ulertzen. Izai, klaben hitz egiten eo? Ira, ne klabe bakarra xosaik, ondena. Ez badago xosaik, ez egon kakaik. Zuri? Nola gustatzen zaidan, hiru freskoa. Eta gogoratu, hauek ez ditun goxokiak, Gero bukatzen denean ez etorri nahi negarrez eskian diru gabe, xorik gabe, tori. Bakarri? Ze, bakarri, gutxi iruditzen zara nara, himenako kakadun hori, Eta Marrokosetik ipurtu sartu eta karren nian, ulertzen? Hau, dena? Kostata. Gaina nere ipurtzulak prezioa baka, Gaina tratu egin dinegu, ez baldin bazain gustatzen? Okat. Tipo hau? Guen kale gehiagik ikusin gizajoak. Baina kosto hona saltzen, Musika hau?